Eta zen klasismoa. Nuntik zetorren klasismoi? Oso erresa da ulertzen. Donosti, garai hartan, etortzen zen erregine eraneatzea. Kristina bat. Eta erreinekin batea etortzen zen aristokrasia asko, nobleza asko. Gero kasino azalan, kasino Europan famatu netzekoan, diru asko jokatzen zana. Eta Europa guztitik etortzen zen aristokrasia Donostia hortan. Hoi dira da, Donostia formatu zen kapa bat, hori mailako kapa bat, eta Donostiarrak diruduzuneke hor zibiltzen zen arrematzen abear goialdeak izkatzea eta animo atzomakuntzen. Nabarmendu ziren bi estratu, bat goiko kapa hori eta beste, Donostiko erregin. Klasismo nabarmendu. Eta influenzie, orduan frantzik asko izan zuen, beti izan duen Donostikin. Eta Parisen, denak zain guzan bezala, bai bulebar famatu. Eta Donostiz, gutxi izan, eta oen udoletxetik ibeiraldearekoan Alameda horrein jarri zuen ordu bulebarra izan. Klasismo hori zabaldu intzan. Eta algiaren torri zan. Eta hemen izan zan talde txobat aristokratan infurakin bizina izan duzuna. Goi mailako bizimodu eraman nahi, errekin noski gutxi jakin nahi. Zemen osatzen zuen? Bat izan nahtun, alegiko notarioa, menordo notarioa zion, guen ez da nahi. Beste amikue. Hainez mila bezideun dama ostaldean. Bestea izan nahtun militar bat, koronela retiratu. Eta gero, bi edo hiru amerikano, o indiano. Jakin gozea zintzien amerikano eta indiano. Asko Euskal Herritik, eta alegitik bai, utzien Ameriketara, diru irtote zuen. Batzuk, diru indatorri zuen, eta askokin, oso meno betik ibizela, gero alegiko honegin izan zana. Beste batzuk gutxi horki, eta beste batzuk bat ere gabe. Da, esaten izan, bat ere gabe etorri zimeek, batzuk esaten zuela, nola, alegiadea unun zetorren, ekaiz batek harratu zitula, ekaiz hundi batek, eta barkun, bambulatze horrekin da, maleta diruz betea nola erosi zaion, itxasua. Horretik entzula, diru gizartzea eta horretik etorri zira. Esatak esan, ala txinten zitzen. Bueno, oike ezin Donostiko baino gutxigo izan, Donostiko Parisko baino gutxigo izan ez bizela, eta hemengo ere bulebarra jarri zuen. Parisen bali bazion, Donosti ere bai, eta Donosti bali bazion, alegin bai.